Inork ez du itsasontzirik eraikitzen berak bakarrik. Ez da auzoa hobetzen ere auzotarri gabe. Inork ez du ez lasterketarik irabazten bere hankekin bakarrik, ez musika talderik sortzen abeslari hutsekin. Inork ez du mundua aldatzen amets bera dutenen laguntzari gabe. Badakigulako aurrera egitea inorratzean ez uztea dela. Eta urrun heltzeko talde osoaren indarra behar dugula. Jakina, arrakasta nahi dugu, baina beste batzuen bizitza aldatzen badu. Elkarlanean ari gara. Modu bakarra baita etorkizun bidezkoagoa eraikitzeko. Gizatiarragoa. Bat egiteak geldi ezin bihurtzen gaitu. Horixe da gure indarra. Ez da muskulua ez, lotura baizik. Individualismoaren aroan, ez algenuke elkarlanean gehiago aritu behar. 1.100.000 pertsonako taldea gara, eta sinesten dugu badela komunitatea, enpresa, kultura, lurraldea, aurrerapena eta banka egiteko beste modu bat. Laboral Kutxa, bada beste modu bat.